ziren, aske ziren. Gazte asanbladaren dela urte sortu zen, eta gazte asanbladaren helburua edo beti helburua izan dela gaztetxea lortzea. Eta gero behin lortuta udaletxeak eman ziola, eta gero gaztetxea izan dengoela, hor sartu zen jendea, ezela gazte asanbladakoa eta ez zegoela gurekin ados gaztetxearen helburuekin eta guztia. Eta orduan, egon ziren gure arteko rolloak, gaizki ulertuak, eta azkenan guztiok joan dira, joan gara gazte asanbladakoak eta nahikoak, eta guztien artean hau eta udaletxearen. Bitartekoak urriak ziren. Sartu nintzenan gazte asanbladara justo eta urtea momentua gaztetzea gazte lokala lortu genuen. Ni horretan haiek bai zuzera beharra ez gazte asanbladara leku bat eta haien aldarrikapenak eta dena horrela bera. Ez daukagu ezer finkatuta orain, orain arte gara obrarekin, obra bukatzeko, egongo ginen prest egon honetan, prest egoteko dena, ondo egoteko, eta berez ez dugu egin bilera bat hori mentrateko, baina betiko, ez? Italiak eta ekintza eta hori beti, eta gero ospiralero eta planteatzen da irekitzea, zaikoz behitzat bai, zaikoz gara atratzen dira horregantzean, eramantzak egun. Gazte asanbladaren dela 10 urte sortu zen eta 10 urte pasa behar izan dira, hau lortzeko ez, berez ez da gaztetzea, gaztetzea da, baina ez udaletxearenak, denboratu behar da, baina lantzen eta hori gauza lortzeko dira ez. Bideari egiten diogunean, helburua handiegia urrinegia dirudi, inoiz lortuko ez den inpresioa izaten dugu. Lehenengo pausuak motel eta beldurrez ematen ditugu, akatsari beldurrez. Bidean zehar lorpenak erdiesten ditugunean motivazioa dator, subidoia, indar gehiagoz, aurrera egin nahia eta gogora egiten diogu hurrengoan.
Thank